Aurtengo osasun krisiak eragindako egoeraren aurrean, bekadunentzako oinarrizko babes irizpide ezberdin bat aplikatzea erabaki dugu. Eta horren ondorioz, 2020an bekatu diren kirolariei jasotu zuten laguntza 21ean ere mantentzea erabaki dugu. Pandemiak 2020 urteko kirol jarduera erabat baldintzatu du eta nazioarteko kirol lehiaketak egiteko aukerarik ez da egan kasurik gehienetan. Eta egin direnetan oso modu berezian izan dira, eta esan beharrek ez dago bi gertakizun garrantzitsu bertan bera geratu direla, Joko Olimpikoak eta Paralimpikoak. Egoera horren aurrean eta kirolariak babesteko oinarrizko irizpideari jarraituz, alegia hori da helburua, laguntzen jarraitzea eta babesa ematen jarraitzea, beharrezkotzat jo dugu 2020an egindako nazioarteko lehiaketa bakanetan lortutako emaitzak aintzat hartzea. Baina baita ere, aurreko urtean edo ekitaldian onuradun izan ziren pertsonei 2021erako laguntzak mantentzea. Gainera, 2020an atzera eragineko beka izan duten eta merituak frogatzeko lehiaketarik izan ez duten kirolariek 2021an jasoko dute baita ere beka osoa salbuespenezko neurri gisa. Venimos de un deporte minoritario y de un deporte no profesional. Por ello es muy importante para nosotros pues, el acuerdo tomado y para que podamos trabajar en nuestro día a día. Para llegar a nuestros próximos objetivos, trabajar lo mejor posible y llegar lo más seguro posible y con la máxima tranquilidad posible, es muy importante para nosotros este tipo de ingresos, que es los cuales nos hacen trabajar con más tranquilidad, sobre todo en este entorno tan turbulento y con tanta incertidumbre que nos estamos encontrando. Komplikatu bat aia esaten, gizarte guztiantzako orokorrean, eta, gaur albiston bat eukideu, azkenian gure laguntzakin aurrera jarraitzea oso garrantzitsua guretzako, segurtasuna handi bat emategu, eta horregatik basketimei, Eusko Jaurlaritzai, eta sabesten babesle guztiai eskerrak naizkizugu eman. Gizarte guztia ere bai, azkenian nik uste kirolak danak harrapatze gaitula, eta hemen konpromesu bat hartu behar deula gizartearekin, albistonak ekartzeko bueltan ez da, emaitza honekin.